Ariketa honetan daukagu. Koldo eta Mikel jundira erosten prezio bereko bideo-joko, orduan hasieran bideo-joko biek baleo zuten kantitate berdina, eta bakoitzari egin diote deskuentu desberdin bat. Koldori 1,6ko deskuentua eta Mikeli 1,9ko deskuentua. Orduan Koldo gehiago ordaindu dago. Zenba gehiago? 1,6 euro gehiago ordaindu badu, zenba balio zuen bideo-jokoak. Hau da, mendako Koldo, eta Mikel. Bideo-jokoa balia zuen X. Kasu bietan. Baina Koldori indiote deskuento bat, 1,6ko deskuento. Orduan, kalkulatzeko zenbat ordaindu den berak, bidertu behar dugu bider bat ken 0,6, hau da, 0,94 X ordaindu du berak. Mikeleri indiote 1,9ko deskuentoa. Orduan, bat ken 0,9 ordaindu du berak. Orduan da, 0,91 X ordaindu da. Bai? Hau da, Koldo eta hau da Mikel. Koldok, Mikel baino horren beste gehiago ordaindu badau, 0,94 X ken 0,91 X izango da 1,26. Orduan, 0,03 X berdin 1,26, beraz, X berdin 1,26 zati 0,03. Hau da, 42 euro.